Isilduta bai, bai. e, dagoen kontu bat, masturbazioaren esaten gabitzena, bai, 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 bai. tabua izan dana, e, momentu askotan, bai. zer gaitik da hain garrantzitsua, seksologo moduen, galdetzen zut, bai. onelako ikusgarritaz, bueno, no? Nelako eguk. eta ganera, berak egiten dagoen moduan. Ez da, ze batzutan, igual, e, e, ez da bakarri e, zer esaten dugun, nondik esaten dugun, ez da? Batzutan moten dugun, nik dakit, edo inen berda, edo olan izan berda, bai, berak egiten dauen lekutin, da, hain sakonetik eta beren barrutik eta beren egondan leku horretatik, nik uste hori ailegetan dela oso modu indartxuen, ezta, Eta binkula eitzen gara beragaz, entzun eitzen dutzegu izango dagoena. Eta irribarre bategaz bat egaz, egiten dugu berataz. Eta, e, eta nik uste dut hor danok identifikatu genkela gure burue. Eta ganera e, ikaskuntza moduen izan dela, ez da izan, bueno, hien biot, ez da zanda, bueno, a bueno, zer dauen hamen, bueno, pues, iban nua, ametik, eta, ah, ah, oh, ah, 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 Orda jokoa, ez da, ez da, hau etxean hau lortuko duzu eta orduen orgazmoa, ez da, jopo, ez. Nik uste dut hori da beren balizoa, Etie berana, ez da, eta hor gero bako txakentzun dago, eta zango dago, ah, pues, ara, pues, igual ezen barekin horri, pues, igual zaituko na zeuzetan, eta zeuzetan igual da bakarrik. E, beren gorputzen txutie egun baten, edo lastondutie beste era baten, edo niri uste igual hau guzteko jaztena, edo ez. Bueno, eta gara esaten duna eta esan dugu, eta hau zientifikoki horrela da, hau oso da osasunerako. Oso ona, pila kargetan deu, pilo, e, gure gorputzeko autoestimorako behoz ondo dau, ze bardin da, ze pizu dekozun, ze alte esaren, ze kolore dekozun, ze maturte, ze matximur, e, diru dekozun, ez dekozun diru, osea, hau gurea da, eta gure onerako da, E, errelajantie da, gozamenak arten dutzu, eta batez be, espazara tematuten. Zer, tematuten bagara horrega, zen beste gauza batzuekaz, ez tozku urtengo. honek behar deu, eksitazio punto bat, hau da, ze guztaten jaten zelan, e, ikertu, e, sorpresa, behar deu bebai, e, arakatzea beste modu batzuetan, edo betiko moduen, topaen behar dugu, topeo eta hor bilur barik, eta gero bestalde batetik errelajeta egotie. Eh? ze pentsetan banabil non horretorko da, hau ez jata guzteko, e, bikotek gartuten badatea oin, edo umi, edo amaman bolinetie, eh? batetaki, <laughs> pues, eza, oso, ondo, e, tranquile gonberzara, edo, ai, abutzan leri entzun dotze, orduen, bueno, pues venga, pareko naz, eta bingit. Bueno, tranquile goteko be egin leik. Eh? Hori da, hori da. <laughs> Ordena, e, faktori, ez da, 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 ez iruditzen zaila lakota purtsu beditza egiten nun gara burretik, e, oso astoratute gabiltzela danok. Bai. E, ikusten dugun guztia ez talbizte ona, e, barruraino sartute daku dana, bai. e, tristetasun daku danok, e, egin behar da, geure gorputzari entzun esaten gabiltzena. Bai. Abastu barik. Abastu barik. Eta ganera honek ekarriko dozku bebai parrea. Hortzeko guna, lehen bebai egon garen aberbetan, ez da? Zeran dekoguna, bet, barrea koste oste batzuten, eta barrea ekarritea gure gorputzera, eta algara hori, ezta bizi-bizi gauzen, e, algara hori zendiduti egorputzen, gero urtetan zu, e, igual da, sofatik e, komunera, eh? soa zinora, bai, emoten dutzu bizitasun punto bat, ze, dezioak, e, plazerak hori deko, ez da, bizize, bizitasune, eta orduen hori bai, uste dut dala, eh, aldarrikatzeko gauze bat, bai modu horretan, bizitasuna emoten dozkulakon, ez derrigorrezkoa izan berdalakon. Baldat